Gustavo jakun pizkat maingurua guaztia iraganari begira. Baina kalera urtean, perotik urtean, dandik aurrera, erderaz. Kolegixuan, lagun artean, eta nik deskubritu dituan, 17 urtetik lehenengo lagunak, baina ikusker badakik ala. Noiz piztu gatan beri euskaraz etxeko hau amorro? Txikitan, etxeko giruan. Atzetik, ze lan indan atzetik. Nik uste dut jendia asko bai, hasten dara erderaz, oitxuria batzuk. Euskalduna ginean, por la gracia de Dios, eta hemen jendiari eskatzen detzagu euskeria ikasi behar dabela eta askok ez da egin inundu aleginik be. Niretzat gaur egun euskaldunak nagusi dira. Ikusten dut esperantza edo hurrengo eri begira, jarraitzu lekela zentzu honetan edo, uste dut. Euskarak ez badauka bihotzik, ez dauka dio. Zertarako? Euskarak itxan gaitu azkenean euskal, orduan, nik uste dut, galtzen duzula kulturan parte oso handi, euskara alde batera lagata. Euskarara gerturatu nahi ditugun pertsonei izan nahiko nik ona etortzeko, entzuteko nausixek kontatzen dutena, entzuteko euskarak zei bilbide eukidaben, zenbat lan indan euskararen alde, zenbat sufritxu da nire euskararen alde itxiagatik, eta hori entzun ondoren, galdetuko nieke iezaien geratzen gogorik euskararen alde itxeko eta euskararen aldeko proiektu honetan kide bat gehiago izaten.